Aurtengoa ez da nola nahiko edizioa. Aurten 20 urte ospatzen ditugu. 20 urte ospatzen ditu Getxo Fotok. 2026ko ekainean hasi zen. 2 hamarkada igaro dira dagoeneko. Eta jaialdia, esan beharra dugu, nahitaezko hitzordua bilakatu dela. Irudiaren eta ikusizko arteen panoraman ezin dugun galdu hitzordua, ez? Galdu ezin den hitzordua bilakatu baita. Egia esateko gure herritik haratago duen oihartzuna bilakatu da Getxo Foto. Denbora honetan mundu osoko 350 bat artista bisual izan ditugu gure artean. Beraien lana erakutsi digute eta batez ere beraien lan hori espazio publikoan disfrutatu ahal izan dugu. Plazetan, balkoietan, merkatuetan, fatxadak, oihalak eta baita euskarri berri eta formatuetan ere. Hori izan da, eta hori izaten jarraituko da nik uste dut, jaialdiaren nortasunaren ezaugarrietako bat. Denbora oso gauza relatiboa da. Pertsona batek 20 urte baldin baduzka gaztea dela esan dezakegu, baina jaialdi batek 20 urte baldin baduzka gaztea alda, helburua zein da, jaialdia erreseteatu. Egindako bidea aztertu, baloratu, nostalgiarik, aztertu, eta guztien artean ea kapazen garen ekimen independente txiki batek zelako etorkizuna eduki dezakeen. Etorkizun posibleek asmatzea, hortik ateratzea gure asmoa.